Eta gaurkoan musika kontuak izanen ditugu mintzagai, PLT taldea asko zere hobeto ezagutzeko aukera izanen dugu, hementxe dugu gaurkoan Rafa Rueda taldeko kidea, arratsaldean eta ongi etorri, Rafa. Arratsaldean, bai. Bueno, 10 urte isilean egon zarete, berriz ere itzultzea erabaki duzue, konta iguzu, pixka bat hasieran, nundik datorren PLT taldea izan ere, ba, bueno, ya duela urte batzuk, ez, utzi zenutela eta agian ni baino pixkatxo bat txarragoak direnek hobeto ezagutzen dute taldea, baina konta eguzu pixka bat hori. Bai, bueno, izena nahiko berezia zuertau da. Horre improvisatzen ari ginean lokalean eta grabatzen improvisazio hori eta bat batean argindarra joan izitzaigun. Eta gero entzuterakoan ba, grabatutakoa kontratu ginean ba, 3 minutu eta 14 segundutan ba, moztu intzala grabazioa, ez? Orduan hortxe ba, atea zen kontua, ba, pi zenbakia, eta hortxe lapsus temporala da LT horren zentzua, eta ba, hortik abiatu ginean pilt horren izena jartzeko, eta bueno, ba, horixe da gure izen berezi horren zentzua, nola bait, ez? Eman zen nioten, ez, buruari, bai. Ez duzu, matematikariren bat taldean? Prinzipioz ez, baina, karo, ezke izen bat jartzea talde bati ez da edanolako gauza, batzuetan egoten dira brainstorming alakoak, eta gurean egia esan ba, hor grabatzen ari ginela hori oraindik izen gabe geundela eta proposamenak bai, baina ez zegoen batola ba, beste artean gailentzen zena eta ez geneukan argi ba, ze izen aukeratu eta alako ba, kasualidade batek eman zigun aukera ba, bai, behingoz ba, izena aukeratzeko eta eta hortxe gelditu zen, gero kasetari askok eta daukate edo izan zuten bere garaian arazoa ba, nola idatzi, pi numero grekoarekin edo bestela pi letrekin eta eman zuen jokua, ere nahiko ezagunak izan ginen inkluso ezagutzen ez gintuen kasetarien artean. Karo, ze, inoiz edon hori tokatzen zitzaiola ba, gure izena jartzea eta ostia pi eta nola non dagoen simbolotxo hori eta bueno, kasualidadeak, baina bueno, jende gehienak iaiaia pi, pi, lt idazten dut, eta listo. Basange. No sortu zenuten taldea? Taldea sortu berez laroita malau tarte horretan, hortxe Sanpe bateri jolea, Abio teklatu jolea eta nineu hirurok hasi ginean taldearekin. Eta geroago Txarri Solano bildu zen basu jolea eta hortxe ba, maketa batzuk grabatu, zera lehiaketa batzuetara aurkeztu genituen maketa horiek eta ba, sari batzuk ere jaso genituen, eta hortik atea zen bueno, Euskadi Gaztea, sari horri erabazi ostean, ba, esan ozen direkin ba, galkaleatu genuen lehenengo lana, ez, o, laroita maseia aukerrez banago. Eta hortxe hasi ginean ba, bueno, kontzertuekin, eta urtero kontzertu pila egiten, ba, bueno, taldea nola baita, utzi edo aparkatu genuenetik, genuen zera urte horretarte 2006-2007 edo izan zen. Lehenengo diska beraz, noiz grabatu zen? Laurogeita hamaseian, hortxe nahiko berezia guretzat oso ondo funtzionatu zuen, hor zegoen ba, bueno, jendek gehien ezagutzen duen gure kantua dela Hila Jainkoa. Eta kantu horrek ere ba, bidea zabaldu zigun baita ere ba, Espainiatik eta kontzertuak egiteko. Lehenengo diskatik hasi ginean ba, hori Madrid, Barcelona, Alicante, Murcia, hainbat lekuetan jotzen. Eta egia esan, momentuan ez ginean oso kontziente egiten ari gineanaz, ez? Geroago, bai, egon dira kasuak, ba, berri txarrak, esate aterako, ja, nahiko estatu mailan izen handia duen talde bat, eta hori,
Baina eta guk sasoi horretan jotzen genuen, hori jaten genian, ez dakit, ba, Sevillara, eta bueno, biltzen genituen 150, 200 pertsona. Gero, ose, taldea utzi genuenetik ordutxe hasi ginen konturatzen benetan egindakoarekin, ez? Eta uste dut hori ba, suerte izan genuela, disko horrekin, hasi ginen ja mugitzen Euskal Herriko mugetatikat, eta oso oso bueno, pozik egindakoarekin eta ja urteekin esan dudan moduan ba, pixkat kontziente izaten, ez? Zein zaila den gaur egun, inkluso ba, alauko gauzak lortzia, ez? Lehenengo diska eta gero eta arrakasta hori ikusita beste lau gehiago ere kaleratu zen dituzten, ez? Bai, hortxe etorri zen gero denbora bi, ez dakit bi urtetara edo, eta hortxe ba, bueno, lehenengo diskoarekin egindako bidea nola bait horri jarraipena eman genion, musikalki behar bada esperimentaziorako joera nabarmenagoa zuen bigarren lan horrek, eta hortxe ja sartu ginean zera hortan, ez, urrunbiloan, ba, jo, urte osoa jotzen emon, hilabete batzuk hartu kantuak egin, barriro grabatu, barriro jo, eta alaxe etorri zian beste lanak ere, ez, bi urtetara egin genuen denboraren ostean minus lana. Minusen, ba, parkatu, hirugarren lana, hiru izan zen denboraren ostekoa, barriro, ba, betikoa, jirak eta hau beste, horren ostean etorri zen minus, hortxe guretzat nola baiteko aldaketa ere egon zen, hor basu jolea aldatu genuen, Charlie Solano ordura arte basu jolea izan dakoak ba, Madrilen hartu zuen ba, lana eta beste hango talde batzuekin jotzen hasi, ara joan zen bizitzera eta gaur egun Berri Txarrak taldeko David González hasi zen gurekin sasoi horretan, minus disko horrekin. Eta hortxe ere, ba, bueno, teknikari, gurekin teknikari lanetan ibilitako Jose Lastrarekin lan egin beharren ere, Aritz Arregirekin grabatu genuen disko hori. Orduan, taldekidez aparte, ba, soinuan ere, ba, nola baiteko evoluzio bat egon zen lan horrekin. Eta hori lan horrek ere ba izan zuen jarraipena grabatu genuen azken lanean, ez? Minu edo Game Over izenekoa. Ez dut gogoratzen oso ondo, zein urtetan kaleratu zen, baina 2005, 2006 tarte horretan uste dut. Eta hori izan zen gure azken lana, hortxe diskoa laukote moduan grabatu bagenun ere, gero bira hirukote moduan egin genuen, hortxe Aitor Abiok teklatu joleak taldea utzi egin zuen justo kontzertuekin hasi aurretik, eta nahiz eta diskoa kaleratu genuenean ezkenekien ba, nola baiteko azkena edo izango zala, diskoaren izenburuak ere ukizuen alako nola baiteko ba, ez dakit, predikzio zera bat, ez? Bai, Game Over izena jarri genion, eta horren ostean ezen disko berririk etorri, ez? Hala ere, ezkenun, ba, taldearen despedidarik egin edo taldea utzi. Osea, bira bukatu genuen eta sentitzen genuen agian ez genula ba, beharrik berriro ensaiatzen hasi eta holan inertziaz, ba, nola baita aparkatu egin genuen taldea, ez genuen iragarri bat taldearen desegitea, ez ezer. Eta ba, gaur egun arte, bakoitza bere bakarkako proiektuekin, ja hasi zen lanian, eta heldu da ba, sasoi hau non, berriz gure bideek ba, elkarre topatu egin duten, ez? Nolakoak izan ziren zuentzat urte guzti horiek? 80ko hamarkada, bai. Ez gero 2000... Bai, ba, egia esan oso azkar pasatu ziren batez ere kontzertuak eta grabaketean behar horretan ibiltzen ginean, kontzertu piloa egiten genuen urtero, esango nuke, ez dakit, 80 bitartean egiten genuela urtero gainera, eta
gainera da, diskon arteko distantzia zen oso handia ere, horrek esan nahi du, ba, mugimenduan genbiltzala bai, buru belarri, ez? Bai, hortan sartu, eta aste buruetan kontzertuak, aste bitartean ensaioak, gero hori ba, hilabeteko, bi hilabeteko tarteak hartu grabatzeko, eta hortxe konturatu gabe, zera gurpil batean sartzen zara, jo, grabatu, eta ez ginean, lehen aipatu dut, ez ginela momentu hortan oso kontziente egiten ari ginean, ez? Orduan, hola zeman genituen hainbat urte, eta ba, geldialdiko 10 urte hauek, proiektu horrekin nahiz eta beste gauza batzuekin ba, gurean edo musikan jarraitzen dugun, ba, horrek eman digu ba, nola baiteko perspektiba bat ere barriro ba, konsienti izateko momentuan egin genuenaz. Eta egizia esan, ba, sorpresa izan da, atzera begirada bat orain, ba, nola baiteko objetibotasun batekin edo denborak ematen dizun zera horrekin hartu, errepertorio barria, gogoratu, sasoi horietan, zertan genbiltzan, zenbat kontzertu jotzen genituen, batez ere ba, Espainiatik ibiltzen ginean etako ba, sasoi horiek eta ba, bueno, konturatu gara, ez? Ba, ostia, ba, egin genuena ezala makala izan, ez? Eta, bueno, pues, oin pozik barriro berreskuratzen. Musika munduari dagokion ez du, etzara aldendu mundu honetatik, gertutik eta barrutik ezagutzen duzu, asko aldatu dela iruditzen zaizu. Bueno, aldatu da musikaren mundua, baino nik esango nuke musika zale arena. Bai, nik ez, gaur egun batez ere rockarekin zerikusia daukan, bai. Rock, pop, zare, musika estilo hortan, gero eta gehiago daukat sentsazioa erdi musika klasikoa bihurtzen da, ari dela, ez? Jendearen adina, kontzertuetara gerturatzen den jendearen adina ikustea besterik ez dago, ba, nolabait, belaunaldi aldaketarik ez dagoela ohartzeko, ez? Eta ikusten dut pizkat hori, agian gaztek beste bide batetik, bideatzen ari direla euren, ba, ez dakit, denbora edo... Aisialdia. Bai, aisialdia edo alakoa. Eta hori bai, bestela musikaren mundua berdin-berdin jarraitzen du, krisiak tarteko, ba, diruaren gora berak eta hori, baina antzeko funtzionatzen dugu. Profesionaltasun gehiagorekin, alde hortatik, baldintza teknikoak hobeagoak dira, eta benetan musikazale eta gerturatzen den jendearen erantzuna ba, bardin-bardin jarraitzen du bere hortan, ez? Uste dut, ba, jarraitzen badugu mundu honetan ba, gustatzen zaigulako da, eta da zerbait gure aldetik bokazionala eta esango nuke zalearen, zalegoaren artean ere gauza bera ematen dela, ez? Da, bueno, irakurtzea edo beste aizildeko zera baten bardin-bardinaz. Bueno, zuk zuzenduko jazu, baina pixka eta aipatu duzun horri, ez? Klasikoaren kontu horri garai batean roka nahiko apurtzailea zen, ez? Bai. Eta gaur egun badirudi klasikoagoa bihurtu dela. Uste duzu apurtzaile izatearen bai, horrekin amaitu dela? Bai, ezo? Bueno, ez dakit klasik apurtzailea estan. Esango nuke behintzat gazteriak beste bide batzuk hartzen dituela ba, euren ekarri dako. Osea, eta gazte apurtzaileek agian ez dute horren kontutan hartzen gaur egun roka lehen hartzen zuten moduan, ez? Horrek ez du esan nahi roka ez dela apurtzailea. Roka jarraitzen du bere hortan, egoeraren arabera ba, aldatzen du, ba, nola baiteko hori bere bai, letretan edo mezuetan, zer esaten den, zer aldarrikatzen den, baina jarraitzen du, mezu apurtzailea, mezu horrekin, nahiz eta aipatu dudana izan da, hori ba, agian gazteek euren
euren mezuak edo nolabait zabaltzeko beste bide batzuk hartzaituzten, ba, rokatik aparte, ez? Oso, ni, bueno, bakoitzak taldeari dagokionez bere bidea hartu zuen, ez? Behin, ba, bueno, pixkat bereiztu zinetenean, edo? Zure kasuan nola eraman duzu zure bakarkako bidea? Urta bai, ba, printzipioz hasi nintzen azken lana Game Over hori kaleratu aurretik hartu nuen tartetxo bat, bakarkako bidearekin hasi nintzen, ere lehenengo lanarekin, eta hortik, bai, egon naiz, ba, hori bakarkako diskak kaleratzen, eta baita ere beste musikari batzuekin kolaboratzen, ez dala, ba, Mikel Urdangarin, edo, bueno, disko batzuen ekoizpena, Txoma Murugarren, Petirekin, edo ibilitakoa naiz, Zainie Dualde, musikaren zera hortan, ez, antzerkirako musika egiten, hortxe gabiltza, egia esan, suerte izan dugu taldekide guztiok musika dugulako ogibidea, ez? Eta hori ez da batera erreza izaten, eta gainera horrek ere nolabait berri txarrak izaten duen moduan, ba, denbora da poligrafo bakarra, gure kasuan ere horrek erakutsi du, ba, hasi gineaneko sasoi hori, ba, etzala edo zer. Ez, edo zein gauza izan, ez? Hortxe izan ginela gogotsu eta benetan sinisten genuela gure egiten genuen hortan eta egiten dugun hortan ere, ez? Orduan, ba, hortaz konturatzeak ere, ba, nola baiteko, ez dakit, arrotasun puntu bat ere moten dizu, ez? Ba, azkenean urteak pasatzen dira eta ikusten duzu hemen jarraitzen dugu, hau da gustatzen zaiguna, hau da gure mundua eta gure bizitzeko aukeratu dugun bidea, ez? Eta hortako ere, ba, nolabait suerte izan dugu eta oso pozik eta arro gaude. Oso, nire, bueno, azkenean berriz ere batu egin zarete, taldea berriz ere ikusteko aukera gainera izanen da, noiz erabaki zenuten berriz ere elkartzea eta bai. Nork proposatu zuen edo? Bai, ba, 2016ko irailaldean edo, bueno, aurten 2017an ibilaldia berriz dator Mungiara. Eta aurreko Mungiarrak zarete. Mungiarrak gara, bai. Eta bai. Eta oraindela ez dakit 20 edo 19 urte aurrekoan Mungian ospatu zenean ibilaldi hori, ba, guri toka egin zitzaigun kantua egitea, ez? Orduan hor antolaketa lanetan zebilen bat etorri zen behin hori, ba, bueno, hortxe biltzen ginen leku batean ba, lagun batzuk eta tartean ba hau eta honek komentatu zian ba, jo, ba, ja berriro Mungian ospatu behar dugu ibilaldia, agian zergaitik ez duzu zerbait berezia egiten edo eta bueno, pues printzipioz alako erdi oharkabean edo gelditu zen kontua, baina pieleteko kideekin ba, lagunak gara eta biltzen gara hilabetean behin edo afaltzeko edo zerbaiterako eta komentatu genien, behir hause gertatu zait, ibilaldiko antolaketan dabilen bateko hau komentatu dit eta zer iruditzen zaizu eta ikusi genuen nahiko epe desenterekin antolatu genezakela zerbait egin ezkero eta agendak eta nola koordinatzea oso zaila dan, ba, hainbat faktoren gatik, batez ere gure bakarkako proiektuen gatik, eta ba, animatu ginean, eta esan genuen begiratu bakoitzaren zerak, eta ba, maiatzaldea izan zitekela ba, momenturik egokiena ba, kontzertu batzuk egiteko, ez? Argi geneukan ere, kontzertu hauek izan behar zirela, ba, azkenean suertatu dianak, ez? Lauz, pabos, tasko jota, eta oso denbora mugatu batean, ez? Eta, bueno, hortzen jarri ginean martxan, zaiegoekin, hau beste, eta promokontuak antolatzen, eta heldu da eguna, eta horrengo astean hamentxe Iruinan egon behar dugu, larun batean, eta alaze nolabait egosi da gure arteko berriz bueltatze hau, ez? Eman duzu lehenengo kontzerturik edo horrein ikan? Ez, lehenengoa izango da bostean Bilbonengo dugu, Kafe Antzokian, gero Iruinan daukagu, zeian, horrengo asteko larun batean,
Eta, uste dut, amabian eta iruan, amabian egongo garela Bonberenean, Tolosan, eta amairuan, zera, azken, lehenengo takada honen azken kontzertua, Gasteizen, Jimmy Jazz aretoan egingo dugu. Eta hortxe bukatuko dira aretoko, edo aretoetan emango dugun, ditun kontzertuak, eta gero ekainaren 30ean, Lekornen izango gara IHZ festivalean, eta hortxe bai, amaiera emango diogula, ba, gure zera, buelta honi ez. Bueltan, taldeko kide guztiak elkartu zarete, Bai, oraingo honetarako. lehen aipatu dut, Minus diskorako, ba, Charlie Solano bajistak taldea utzi egin zuela, eta David Gonzalezek hartu egin zuela bere lekua. Orduan, taldean, gehienetan laukote moduan ibili izan gara. Eta nola bi basu jole izan genituen, ba, momentu edo kontzertu hauetarako egokia ikusten genuen, ba, bostok biltzea. Eta oiesek bostok egingo ditu kontzertua boskote moduan. Beraz, ba, aurreko edo urte horietan, inork gure kontzerturik ikusi izan bazuen ere, oingoan euki edo izango du, ere ba, boskote moduan ikusteko berritasun hori, ez? Kantu edo repertorio osoa moldatu behar izan dugu ba, beste kide bat sartzeko. Eta hortxe, pozik eta irrigitan ba, lehenengo kontzertua ailegatzeko, ez? Oso ongi bai Iruñan orduan, ez? Datorren larun batean Hori da? kontzertuan ikusteko Hori, aukera. Iruñan egongo gara, larun batean, maiatzak 6an, Totem aretoan, eta Oso ongi. Antxe, ba, joatea, espero dugu, Iruña Animatzen dugu ez herriko jendea. zaleak. Oso ongi, Rafa, mila esker, ongi izan eta zorte hon, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuen. Mila esker.